Zure afizioa edo hobia bideojokoetara jolastea bada, eta euskaraz jokatzeko aukera duzunean horretaz baliatzen bazara, akaso zure etorkizuneko lana izan daiteke. Naiz eta gure inguruan bideojokogintza ez dagoen oso zabaldua, baliteke zure pasio hori ofizio bihurtzeko nahia izatea, eta euskal bideojokogintza aurrera bultzatu nahi izatea. Jarraian, Euskal Herrian bideojokogintzaren inguruan egin ditzakezun ikasketak adieraziko dizkizugu, bai aurrez aurrekoak eta bai online bidezkoak ere. Itzulpen ikasketei dagokienez, online munduan Labairu Fundazioa dugu. Bertan, oinarrizko itzulpengintza ikastaroa ematen dute. Ikastaroa, Moodle plataformaren bitartez ematen da eta hainbat aukera eskaintzen ditu. Ikasgaiak irakurtzea, ariketak egitea eta bidaltzea, mezu sistema bidezko hartu emana irakaslearekin, ikaskidekin hitz egiteko txata eta bar. Ikastaroaren bigarren edizioa apiriletik ekainera izango da. Era berean, Eusko Ikaskuntzako Asmoz Fundazioak itzulpengintzari buruzko ikastaro laburrak eskaintzeko asmoa dauka. Aurrez aurreko ikasketei dagokienez, EH1 itzulpengintza eta interpretazio gradua daukagu. Ez dugu ahaztu behar, hizkuntza ikasketak beharrezkoak eta oinarrizkoak direla. Izan ere, itzulpengintzan lana egiteko gutxienez bi hizkuntza jakin behar dira, noski. Bata itzuli nahi den hizkuntza, bideojokoetan ingelesa edo japoniera izaten da oro har, eta bestea euskara. Ingelesa online bidez ikasteko Cambridgeko webgunera jo dezakezu, eta baita British Councilek emandako ikastaroetara. Esteka guztiak deskribapenean ikusiko dituzu. Era berean, Euskal Herriko Unibertsitateak euskal ikasketen gradua eskaintzen du, eta baita ingeles ikasketetakoa ere. Eta noski, filologia gradua ere badugu. Eta honekin, bukaera ematen diogu bideo honi. Ondo segi eta laster arte!